Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur asteazkena da, urriak 16, eta gaurko egunerako elkarrizketa bat programatuta daukagu. Oiana Idoate etorriko da, Zabaldiko kidea da neska hau, eta Zabaldi egingo den 23. elkartasun 15aldiari buruz hitz egitera dator, izan ere emakumeen munduko borrokari buruzko saioak prestatu izan dituzte, eta honi buruz egingo dugu. Baina, orain beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Lehenik eta behin, 1817ko urriaren 16an, erregeen arranean Egipton, Giovanni Battista Belzoni esploratzaileak Seti lehenengoaren hilobia aurkitu zuen. Bestalde, 1854 urtean Dublinen, Irlandan, Oscar Wilde idazle eta poeta Dorian Grayren erretratuaren autorea besteak beste jaio egin zen. Eta azkenik, 1880an Michael Collins, buruzagi iraultzaile irlandarra, Irlandako Errepublikako Ogasun Ministroa, Irako inteligentzia zuzendaria eta itun anglo-irlandarreko negoziatzaile izan zena jaio egin zen ere. Goazen orain aste honetako agenda errepasatzera. Astelehenean hasi eta urriaren 25 arte mundua hankaz gora jartzeko elkartasun 15aldia antolatu du Zabaldik. Ekitaldiak arratsaldeko 7:30 izango dira eta sarrera librearekin. Bestalde, bihar Iturramako Zibiboxean analisi eta hausnarketarako foroa egongo da arratsaldeko 7etan sarrera librearekin. Ostiralean, zentralen bat-bateko heriotzaren aurkako emanaldia izanen da arratsaldeko 8:30. Sarrerak 5, 6 edo 7 euro balioko du erosteko moduaren arabera. Bukatzeko, igandean Tuteran Nafarroa oinez ospatuko da goizeko 10:00 aurrera. Orainaren herri eutxuskarari, erroenari, auzolanen lokarri, txikien autari bozgora joan bi. Euskararen dizira, ekarri dibargia, herriaren indarraren, hauts geldi ezina.
Goazen orain gaurko eguneko urriak 16ko komunikabideen portada nagusiak aztertzea. Diario de Navarra egunkariaren azalarekin hasiko gara, Nafarroak bere lehiakortasun fiskala okertu duela eta Espainian 10. postutik 14. jaitsi dela azaldu du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Bartzelonan egondako protesten irudia ageri da. Egunkariak istilu handia Bartzelonan titulatu du argazkia. Beheko albistetan, Saraik errebisioen atzerapena geroz eta handiagoa dela salatu du komunikabideak. Bestalde, 2020ko Turra Nafarroako mugatik 3 kilometrotara egongo dela jakinarazi du ere. Eskuinaldeko albisteekin jarraituz, pentsioak ehuneko 0,9 igoko direla nabarmendu du egunkariak ere. Hilero 9 euroko media. Bestetik, Caritasek 14.000 pertsona sistematik bazterruta bizi direla ohartarazi du. Azkenik, Nafarroako 503 kooperatibek 10.787 enplegu sortzen dituztela azaldu du medioak. Diario de Noticiasen azalarekin jarraituz, errepresio politiko eta poliziala arren Katalunian mobilizazioak jarraitzen ari direla nabarmendu du Noticiasek bere titular nagusian. Berago, Jose Luis Martí filosofia irakaslearen hitzak ageri dira. Gorenak prezedente arriskutsua sortu duela dio honek, manifestazio eskubidea mugatu lezakena azalduz. Atzoko eguneko manifestaldi eta protesten irudiekin batera ageri da albiste nagusia. Goiko albistetan berriz, 2020ko Turra eskalatzaileentzat diseinuta dagoela dio egunkariak. Bestetik, Osasunako jokalari den Robert duda dela eta Iñigok alta daukala jakinarazi du. Bestalde, Javier Cercasek Planeta saria irabazi duela nabarmendu du ere. Eskuinaldeko albisteekin jarrituz, Ukan eta Anelek akordioa sinatu eta integrazioa ez dutela baztertzen azaldu du egunkariak. Jarraian, Maiak goi-karguen dietekin insistitu duela eta oposizioak neurriak hartuko dituela azpimarratu du Noticiasek. Pentsio duinen aldeko martxa Madrilera iritsi dela zehaztu du ondoren. Iruñean patineten erregulazioak zalantzak eragin dituela komentatu du ere. Bestalde, Saraik bularreko minbiziko errebisioetan atzerapenak egon direla salatu du. Azkenik, 2003tik gizarte bazterketa Nafarroan 9,5% jaitsi den arren 14.000 pertsonek pobrezia gogorra jasatu dutela ohartarazi du egunkariak. Gara egunkariaren portadarekin orain, Katalonia erantzun iraunkorrerako prestatzen ari dela azpimarratu du Garak bere titular nagusian. Bilbon ezker abertzaleak egindako agerraldiaren irudia ageri da ere. Beherago, Txaro Arrantz, Save the Childreneko zuzendariari eginiko elkarrizketaren aurrerapena ageri da azal nagusian. Haur pobrezia existitzen dela eta agenda politikoan egotea nahi dutela azaldu du. Eskuinaldeko albistetan Parisek Lorentza Beireri baldintzapeneko askatasuna ukatu diola jakinarazi du ere. Carlos Zurutuzaren Siriako gudari buruzko kronikaren aurrerapena ageri da ere. Eta azkenik, Euskal Autonomia Erkidegoan itunpeko hezkuntzak hil osoko greba konbokatu duela nabarmendu du. Berria egunkariko azalarekin jarraituko dugu, sindikatuek kristau eskoletan hilabeteko greba egitera dei egin dutela azpimarratu du berriak bere titular nagusian. Argazki nagusian Bartzelonan egondako protesten irudia ageri da. Berriak kaleak su hartu duela titularra ipini dio albisteari. Berago, Greta Thunberg aktivistaren historiaren berri emango duela ageri da. Lorentza Beireri hirugarrenez aske ustea ukatu diotela nabarmendu du ere. Azkenik, De Miguel auziaren epaia abendura atzeratuko dela jakinarazi du berriak. Euskal Herria irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu. Iruñeko udalaren gehiengoa Maiak berreskuratutako dieten kontra azaldu dela azpimarratu du komunikabideak bere titular nagusian. Alboan, Txantreako auzolagunek apustu etxe bat zabaltzeko asmoa salatu dutela ageri da. Eta azkenik, Bilabesen maiztasunari buruzko informaziorik ez dela egongo ohartarazi du komunikabideak. Az gaitezen Etxauriko albisteekin. Grafiti tailerre antolatu dute urriaren 26 eta 27rako. 8 eta 14 urteko gazteentzat dago pentsatua, eta parte hartzaileko prezioa 5 eurokoa izanen da erroldatuentzat eta 8 eurokoa erroldatu gabeentzat. Aerosol eta muralgintzaren hastapenak landuko dira tailerrean, Tramontana Grafiti elkartearen eskutik.
Izen emateak urriaren 22 arte egin daitezke Etxauriko udaletxean. Tailerra urriaren 26an hasiko da arratsaldeko 4etan Etxauriko frontoian. Bestalde, Iberoko zubian egiten ari diren obren eraginez, autobusen ordutegi eta ibilbideak aldatu dira. Ordutegi berri guztiak udaletxearen webgunean kontsulta daitezke. Baita Izkuetik ateratzen diren eskoletako autobusen ordutegiak ere. Galarko zendean, bestalde, jakinarazi dutenez, urriaren 21etik aurrera ordutegi aldaketa izanen da zendeako garraio zerbitzuan. Iruñako geltokien eta zenbait ordutegien aldaketa emanen da, eta datu guztiak udalaren webgunean ikus daitezke. Pasa gaitezen orain Eguesibarreko albisteetara. Gurasoei zuzendutako hitzaldia eginen da hurrengo astelenean Joakin Lizarraga eskolan. Hizkuntzetaz gozatuz nola lagun ditzazkegu gure seme-alabak hizkuntza eta ikasketekin, izenburua du hitzaldiak eta sarrera librea izango da espazioa bete arte. Gainera, hitzaldiak iraun bitartean, haurtzaindegi zerbitzua egonen da 2 urtetik gorako haurrentzat, eta zerbitzu honetaz baliatu ahal izateko internet bidez eman behar da izena ostirala baino lehen. Bestalde, Kontatu nirekin, Txakurrekin aisialdi inklusiboa programa garatuko da Oihanburu aretoan abenduan. 6 urtetik 18 urtera arteko gazteek har dezakete parte, bai desgaitasunen bat dutenek, esklusio arriskuan daudenek eta baita inolako arazorik ez dutenek ere. Eta programa honen barruan tailer desberdinak egingo dira. Txakurrekin egindako jolasen bitartez, parte hartzaileek momentu desberdinak elkarbana ditzaten da asmoa, harreman sozialak eta talde lana sustatuz. Izen emateak e-mail eta telefono bidez egin daitezke urriaren 31 baino lehen. Horretaz gain, hurrengo larunbatean urriaren 26an hain zuzen, zientziatzen tailerra eskainiko da Oihanburu aretoan goizeko 11etan. Jarduerak 5 eta 8 urte bitarteko haurrak zientzian barneratzea du asmoa, joku eta esperimentu sentsorial desberdinak baliatuz. Ostiralera arte eman daiteke izena internet bidez Nafarroako Unibertsitateak eskainiko duen tailer honetan. Bukatzeko, asteburu honi begira igandean 3 urtetik gorakoentzako euskarazko antzerkia egongo da Eguesen, Zurrunka antzerki konpainiaren eskutik. Aioko izenburuarekin aurkeztu dute obra hau eta sarrera librea izango da lehenagotik gonbidapena eskatuz. Egun berean, arratsaldeko 5:00 Kapitanes Intrepidos filma proiektatuko da Zineklubaren lehenengo sesioan. Oihanburu aretoan izanen da sarrera librearekin eta pelikula hau 9 eta 13 urteko haurrei dago zuzendua. Iruñako berriekin bukatuko dugu. Udalak Nupeko Twitter kontu hakeatutik Enrique Maiak jasandako mehatxuak kondenatu ditu. Bestalde, Iruñako udaletxeak Azte Horren kanpaina baztertu eta babesa erakutsi dio Eskolae programari. Euskal Herria Bilduk, PSNek eta Geroa Baik aurkeztu dute deklarazioa, Navarra Sumako kideen aurkako bozkekin. Deklarazioan errespetua, berdintasuna eta askatasunaren aurkako ideiak transmititzen dituen edozein iniziatiba errefusatzen dutela esan dute, eta Hezkuntza Departamentuari eskatu diote mezu mota horiek hezkuntza komunitatearen artean ez zabaltzeko eta dibertsitate sexuala errespetatzen duen hezkuntza afektibo-sexualaren alde egin dezan. Horretarako, Eskolae programaren babesa eta harekiko konpromiso beharra defendatu dute. Horretaz gain, Iruñeko udalaren gehiengoa Maiak berreskuratutako dieten kontra azaldu da. Navarra Suma bakarrik geratu zen Enrique Maiak berrezarritako dieta sistemaren defentsan. Gehiengoak, hau da, Bilduk, PSNek eta Geroa Baik onartutako adierazpenetan, Komiruñako administrazio kontseiluko bileretan parte hartzagatik Navarra Sumak berak zuzenean izendatutako kideek jasotzen dituzten dietak salatzen dira. Bilera bakoitzeko goi kargudun bakoitzak 371,5 euro jasoko ditu eta dieten defentsan bakarrik geratu den arren Enrique Maiak sistema hau Iruñeko udalaren menpeko beste elkarteetara zabaltzeko asmoa erakutsi du. Udaletxearen erabilera partidista ere salatu dute Bildu, PSN eta Geroa Baik. Pasaden ostiralean PPko burua den Pablo Casadori egindako harreragatik. Udaletxeko fatxada PPren hauteskunde ekitaldi baterako erabili izana salatzen dute. Horretaz gain, Johar elkarteak Iruñeko udalak haiekin zuten akordioa bertan behera utzi izana salatzen du.
Elkarte honen helburua Arrosadiako migratzaile ijito errumaniarrak artatzekoa da. Iazko urrian sinatu zuten kontratua kolektibo horrek eta orduan Joseba Asironek zuzentzen zuen udal gobernuak. Urte baterako zen beste urtebetez luzatzeko aukerarekin, baina lehen 12 hilabeteak pasatuta hutsean utzi du Enrique Maia buru duen oraingo udalak. Elkarteak bere kezka erakutsi du eta zenbait jarduera bertan behera utzi behar izan ditu. Bestalde, Alde Zaharrak ostiral eta larunbat hontan urteroko auzo jardunaldiak egingo ditu. 18an ostiralean arratsaldeko saio bat egingo da Francisco Deunaren eskoletan eta 19an larunbata goizean plazara komunitate zentroan. Topaketak bizilagun guztientzako irekita daude eta baliogarriak dira auzoan aurrera eramaten ari den lana ezagutzeko eta lanaren ildoak zehazteko. Zerua oso lainotsu egunaren hasieran erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin gero laino trinkoagoak agertuko dira. Baliteke egunaren bigarren zatian euri txiki egitea noiz behinka. Hego mendebaldeko haizea bizi ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura maximoak nahiko igoko dira. Osteguna goibel eta euritsu goizean arratsalde gau partean hobetzera egingo du. Hego haizea ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoetan gutxi jaitsiko dira. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Magazineko bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuari paso emango diogu, lehen esan bezala Oiana Idoate etorriko da Zabaldiko kidea eta bertan prestatutako hitzaldi edo saio batzuei buruz hitz egitera etorriko da. Esan bezala gaur gurekin dugu Oiana Idoate, Zabaldiko kidea. Kaixo, arratsaldeon, Oiana. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Ezagutzen ez duenarentzat, zer da Zabaldi? Zabaldi Navarrerian daukagun elkarte bat da. Elkarte bat edo kolektibo edo beste elkarte askorentzat espazio seguru edo etxean bezala sentitzeko espazio bat, espazio internazionalista eta feminista. Eta zenbat kide zaudete Zabaldin? Eguneroko tasunean 10 bat edo. Bakoitza bere ritmora eta bere denboraren arabera, baina bai. Eta orain antolatzen ari zarete elkartasun 15 aldia, ez? Hori da, ja hasi gara. Astelenean, ez? Astelenean hasi zen. Eta gaia daramagu pare bat egun honetan eta ia esan oso gogotsu. Indarrarekin hasi gara eta jende dexente hurbiltzen ari da, alban ere pozik. Eta 15 aldi hauek egiten dira elkartea sortu zenetik? Bai, duela 23 urte sortu zen elkartea eta urriro egiten da elkartasunaren astea. Eta urtero aukeratzen duzue tematika desberdina, ez? Bai,
Hori da, bai, batzutan izan dira asteak, batzutan 15 taldeak ez, azkeneko urteetan luzatu egin zaigu, eta bai, izan ditugu gai ezberdinak, gai internazionalistak, baina beti ere internazionalismoa eta feminismoa ardatz bezala gai guztietan. Ondira, urteak Kurdistan landu genuela, beste urte batzuetan gerraen ilogika, beste batzuetan beste hainbat gai, eta urten erabaki dugu, edo erabaki genuen internazionalismoari eta feminismoari batez ere espazio bat eskaintzea, baina berean espazio bat. Eta ze gai jorratzen dituzue 15 aldi honetan? Hori da, Internazionalismoa eta feminismoa. Aurten ardatz bezala beti beti jorratu izan diren bi gai hauek berean hartu eta espazio propioa eskaintzeko astea lotu dugu, eta feminismoa munduan zehar, beste emakume batzuk nola biltzen diren, nola antolatzen diren, eta nolako borrokak ere sustatzen dituzten, ez? Baita ere Euskal Herrikoak noski. Eta horretarako ze ekimen egin dituzue? Ja hasi garenekoak, astelehenean eduki genuen, eta gurean da oraindikan Raquel Gutierrez, Mexikotik etorritako aktivista, akademikoa ere bada, Pueblako Unibertsitatean, eta Bolivian ere, euraren gerran ere izandakoa. Gero gaur bertan arratsalean badugu Celeste Maktugal, Argentinatik etorritako emakume bat, zeinak berak abortoaren eskubideko azkeneko hilabete honetan asko iritsi zaigun mobilizazioetan parte hartutako militante feminista, eta atzo ja eduki genuen dokumental bat, komandante Arian, orain azkeneko astetan kurduen inguruko historia jorratzen duena, eta bertan emakumeak nola antolatzen diren, gerrilla hauetan. Eta hori aste hontako. Eta hurrengo astea, hasiko gineteke batez ere hemen euskal entzuleak edo ikusleak ditugunez aprobetxatzeko, astelehenean edukiko dugu Samara Belte. Samara Belte nik sinisten dizut liburua idatzi zuen, Iruñean 2016an ere bortxaketa egon zeneko liburu bat, eta Iruñean aurkeztu izan duena, baina eskinen izan diogu 15 honetan beste berriro ere espazio hau. Eta ostegunean edukiko dugu Itziar Gandarias, Bilbotik etorrita, pixka bat azkeneko urtetan Euskal Herrian mugimendu feministak izandako bilakaera hau pixka bat azaltzeko, edo bere ikuspuntutik nola ikusten duen, arrakala hauek azkeneko urtetan. Eta asteartean edukiko dugu beste dokumental bat, El Salvador eta Honduraseko abortu eskubidearen inguruko emakumeen antolaketa edo mobilizazio horiek. Orduan pixka bat, herrialde hainbat eta baita ere Euskal Herriko egoera. Eta orain arte egindakoetan, astelehen eta asteartean, zer nolako harrera izan dute? Egia esan oso ona, astelehenean bi gela oso bete genituen, gela oso bat, eta gero bideoa jarri zen, in streaming egin zen beste gela batean, eta ere bete zen. Eta atzo dokumentala ere gela oso bat, areto oso bat bete genuen, oso pozik egia esan. Eta zer nolako jendea joaten da? Badago horrela perfil konkreturen bat, edo mota guztietako jendea hurbiltzen da? Gaiaren arabera imaginatzen dut, edo ezagutzaren arabera, baina beti egia da, dela jende militantea edo internazionalismoarekin hurbilpen duen jendea izaten da, baina gara handitza, bai jende gaztea, bai jende helduagoa, bizipen gehiago izandakoa, eta bai egia da, orain feminismoaren gaia hartuta, emakume asko eta asko biltzen direla, bakoitza bere feminismotik, bakoitza bere errealitatetik, eta zentzortan ere oso pozik gaude. Eta non egiten dituzue ekintza guzti hauek, zuen sede edo ez dakit nola deitu? Lokalean, bai, Nabarreria 25, eta dena egiten dugu bertan, eta dena arratsaleko 7:00 ulertuta jendeak ere lana edo bestelakoak dituela, eta ekimen edo ekintza guztiak 7:00 izango dira. Eta libreak dira guztiak, sarrera esan nahi dut? Bai, dena librea, eta bukatuko dugu ostiralean, bi asteetan zehar jarrita egongo da Iruñeko manifestaldi edo greba argazki erakusketa bat, eta ostiralean, azkeneko egunean, 25ean,
egingo dugu inaugurazio edo itxiera moduko bat, eta ere jendea gonbidatzea hortara. Pixka bat beste modu batera elkartrukak eta hori ere egiteko, ez? Osea, Zabaldiren helburua batez ere da gaia mahai gaineratzea eta pixka bat aportatzea eztabaida horri, ez? Osea, gure ikusten dugu feminismoa oraintxe bertan eztabaida puntu batean dagoela eta pixka bat horri ekarpen bat egitea eta denon artean aurrera egitea, ez? Eztabaida edo ikerketa honetan ezakit. Eta nolakoa izan da honen antolakuntza? Azken finean, kontaktuan egotea Argentinako, Mexikoko, toki desberdinetako emakumeekin eta lortzea ona etortzea eta bar, ez zen erresa izango, ez? Ez, izan da lana, kide askok lan handia egin dute udan ere, ez? Beste batzuk igual deskanso momentuan ginenean eta azkeneko hilabetea eta batez ere azkeneko 2 asteak izan dira nahiko intensoak. Bai, izan dugu, baina, behin hasita ja hasi gara pixka destensatzen. Ez, pixka bat, ja, disfrutatzen lortu dugunaz, baina bai izan da lan neketza bai. Eta haiek eskertzen dute hona etortzeko aukera hori eta hemen haien gaia edo lana aurkezteko aukera? Bai, kristona, gainera haien harrera gurekiko izan da oso ona. Bate bat ez da heldu, baina beti e-mailen bidez edo beste teknologien bidez harremana asko gertukoagoa da, eta hasieratik oso pozik eta gogotsu etortzearekin, batez ere internazionalismoan sinesten dugunon artean ere polita da ikustea beste batzuk zutaz jakin nahi izatea edo alderantziz, ez? Eta uste duzu gizartearen ikuspuntua adibidez, kasu honetan feminismoaren inguruan desberdina dela herrialdeen artean? Ez dugu ustea hain ezberdina denik ere. Bai, errealitatea oso ezberdina dela jorratzeko modua eta prozesua bera ere non dagoen oso ezberdina da. Baina, ezakegu hizkuntza berdin egiten dugula, ez? Zentzu horretan. Ez dago... Ez gaude bide txarrean, nire ustetan hori da pertsonala, ez gaudela bide txarrean, baina bai egia dela batzutan Mexiko, Argentina, itxaso bat erdian eta kilometroak, batzutan ere deskonexio hori existitzen dela, horrelako ekintzak egitea garrantzitsua da, jakiteko beste kideak zertan ari dira. Beraz, garrantzitsua da ezagutzea, ez? Beste herrialdeetan nolakoa den egoera eta nola egiten duten borroka haien moduan, ez? Bai, interesgarria eta nik uste beharrezkoa ere bai, ez? Bai, hori, deskonexio horretan, mundu honetan oso deskonektatua gaude, oso individuala gara, ez? Azkeneko mendeetan nola gizakia nola bilakatu den eta hor deskonexio hori berriro gauzatu behar da. Eta etorkizunera begira uste duzu individualismoak indarra izaten jarraituko duela, ala sortuko direla konexio horiek zuek saiatzen ari zareten bezala? Espero dezagun baiet. Auskalo, ezakit biziko dugun edo nor biziko dugun, espero dezagun guk horretan lan egingo dugu, hortan sinesten dugulako. Espero dezagun noizbait, noizbait gertatzea. 23 urte daramatzazue elkartasun astea edo 15 antolatzen, eta geroz eta jende gehiagok parte hartzen du, interesa gerozetan diagoa da. Bai, esango nuke baietz. Bai, eta gero gaiaren arabera ere jende ezberdina hurbiltzen da, urtero eta urtero jende gehiago konektatzen da gure artean, eta ere gazteria ere ikusten dugu implikatu horrelako gaien inguruan, orduan etorkizuna zentzu horretan ikuste badagoela. Ez dakit Oiana zerbait gehiago gehitu nahi duzun, ala besterik gabe gonbidatu aste honetan eta hurrengoan egingo dituzuen beste ekintza hauetara. Bai, gonbidatzea batez ere, jendea, animatzera, daudela modu ezberdina parte hartzeko, dokumentaletara joatea, hitzaldietara, liburuaren aurkezpena ere oso interesgarria izanen da, edo gutxienez pasatzea azkeneko eguneko erakusketaren itxiera horre da, edo merendu horretara. Modu informalagoan, egian ere bakoitza bere modu aurkitu ezakela parte hartzeko. Eskerrik asko, gurera etortzeagatik eta kontatzeagatik guzti hau. Zuei.
Amaitutzat emango dugu gaurkoz programa, mila esker gurekin egoteagatik. Orain bertsokabi saioko bigarren kanporaketako irudiekin utziko zaituztegu, Zabaldin egindakoa, eta gu bihar itzuliko gara beste kontuekin. Beraz, mila esker eta bihar arte.